Bueno, eskerrik asko zuei, eta Miguel Ángel bereziki zuri por invitarme y encima siendo tu última asamblea, pues todavía es un honor más grande, ¿está? Miguel Ángelek esan bezala gaurko testu inguruan, digitalizazioaren gaia eta bereziki inteligentzia artifizialaren gaia badie, ez? Egunero entzuten ditugunak, badie garrantzia handia hartu dauen gaiak, baina alatabe badauz hainbat alderdi errepasatu beharrekoak eta beste begirada batekin akaso begiratu beharrekoak. Horregatik izenburu hori, horregatik pertsonengan zentratutako digitalizazio baten inguruko apustua eta poliki-poliki saiatuko naz desgranatzen komentatutako dana. Hasiko gara hitz egiten gaur egungo testuinguruaren inguruan, egia da zuetako askok danok bizi dozuela testuinguru hori, baina saiatuko gara ikusten ez ditugun adibide batzuk, adibidez. Saiatuko gara bebai definitzen ze digitalizazio mota nahi dugun, zein dan eredua eta zergaitik nahi dugun hori hautatu, eta nola hasi geiken digitalizazio eredu hori sustatzen. Hori esan da, eta azkar irakurri dozuenok ikusi dozue. Inteligentzia artifiziala eta hemen ingeniero asko dauz, beraz, bueno, ausardiaz esango dut, ez da inteligentea. Abia puntu bezala, hortik abiatzenaz, baina egia da, lehen esan dugun bezala, gure testu inguruan, leku askotan ikusten dugula inteligentzia artifiziala. Izan industria munduan, predikzioak egiteko, ero produkzio gaietan, izan enpresa munduan, izan hezkuntzan, izan gizartean, izan medikuntzan, bereziki, izan edozein lekutan. Edo nora goia zela, edo edozein trikimailu hartzen dugula, ontxe mobilaken dabil, bertan badau bai, ez da. Egia da definizioa ez dela berria, hor ikusten duzue 1956an egindako definizio bat, zeinetan irakurtzen duzuen bezala, makinak pertsona bezala konportatzeko autua egin zen, eta hortik definizio hori. Baina gaur egun galdetzen mutzau, ez dakit erabili dozuen ChatGPT zuetako batzuk, ez, erabili dozuenak ikusten duzue. Bere galdetzen mutzau, zein dan bere buruaren inguruko definizioa, hemen aukera desberdinak agertzen die. Eta ikusten duzue, jarri dutela, 70 urteko pertsona batentzako zein izango litzaken, berak, bere buruaz, kasu honetan ChatGPTak, egiten dauen definizioa. Zer egiten dau? Egiten dau egokitu eskaera horretara. Ezaugarri horietara moldatu. Ikusten duzue, bekaldean dauela beste berde batez azpimarratutako zati bat. Nik aldetzen botzat berdina ChatGPTari, baina 24 urteko pertsona batentzat, bere definizioan aldaketak egiten ditu. Egokitu egiten da, nik egiten dutzaten eskaera horretara. Definizioan sartu gabe, eta ez naz hartuko izan be, definizioa garapen bidean dau, tome hau da beste inteligentzia artifizialeko beste aplikazio bat, aurkezpenak egiteko, saiatu nintzen, egiten berarekin aurkezpena, baina jaten guztau. Orduan, nik neuke egin nauen. Baina egia da, berak be, hasierako zatia berdintxua erabiltzen dauela, baina amaiera egokitu egiten dauela. Izan be hau aurkezpen baterako zalako. Zergaitik orain, zergatik agertzen da inteligentzia artifiziala inbeste indarrekin. Gauzelako singularidade momentu baten, non gure pertsonen inteligentzia eta makinen inteligentziak bat egiten dauen momentuan. Eta hortik abiatzen da gaur egun daukagun alde batetik aukera hori erabiltzeko, baina beste alde batetik ere garrantzia. Esan bezala momentu honetan gaitasun konputazionalak badauzkagu eta badauzkagu ere datuak. Azkenean inteligentzia artifiziala ez da ezer, ez badie datuak. Guk datuak emoten dutzau eta berak bueltatzen dozkuna da ero eduki bat, izan bideo forman, izan irudi forman, izan testu forman, ahots forman, izan predikzio bat, izan rekomendazio bat edo gomendio bat,
ero izan erabaki bat. Ez dakit irakurri duzuen, baina oen gutxi artikulo bat irten zen, de Sokrates a ChatGPT, eta barruko galdera, ero atzeko galdera da, zergatik orain ChatGPTak daukan hainbesteko tiroia, ero hainbesteko importantzia. Sokrates eta Platonen arteko elkarrizketa hoietan, testuaren, ero idatzizkoaren balio eza aipatzen zen, ez? Nolabait dialogoak zaukala balioa, eta ez norabide bakarreko testu batek. Egia da, testuak gero lagundu dozkula beste hainbat gauzetara heltzeko, baina printzipioz dialogoa zan inporta zana. Zer egiten dau ChatGPTak edo zer egiten dau inteligentzia artifizialak orain artean teknologiek gutxiago edo ez zer egin dauena dialogatu gurekin. Erantzun. Eta erantzun horren bila ibiltzen gara gu geu. Esan bezala, bada definizio bat oraindik amaigabea dana, edo behintzat aldakorra dana. Emandakoaren arabera, moldatzen doiana. Eta egia da, definizio horretan edo gauzen momentuan, inteligentzia artifizialaren legislazioak horrek hartu dauela pisua eta hartu dauela garrantzia. Aste honetan, Estatu Batuetako Kongresuan, egon da Sam Altman, bera da OpenAI edo ChatGPTaren, atzean dauen teknologia horren sortzaileetako bat, eta berak esaten zauen legislazio horren beharra dauela, bestela, nolabait, desinformazioan, gezurren, apurat fake newsen, orkestatze horretan sartuko ginela. Eta berdin, orain gutxi, munduko hainbat adituk, orain ja 30.000 gutxienez heldu die, sinatu zauien gutun horretan, apur bat guazen geratzera, hilabete batzuk, eta guazen protokola esatzera, inteligentzia artifizialak behar dituen alderdiak. Eta horrekin batera ere, 2019an UNESCO kantolatutako Beijingeko konferentzian ere, hezkuntzari dagokionez bereziki egin zen apustua beste modu baten inteligentzia artifizialaren tratamendua eskatzeko. Beraz, hasieran esan bezala, inteligentzia artifiziala deitzen butzau be, inteligentzia artifiziala ez da inteligentea. Egiten dauena da, guk erakutzitako tarea batzuk, hoiek egin. Beraz, ez da kapaza gure ezagutza estrapolatzeko. Baina zer gertatzen da? Hemen daukatzue grafiko bat, zeinetan ikusten dan, milioi bateko erabiltzaileera heltzeko zenbat denpora behar izan dauen teknologia desberdinek. Kasu honetan, ikusten duzue Netflix eta danok ikusi dugu, baina 3 urte terdi behar izan zituen kopuru horietara heltzeko. ChatGPTak aldiz 5 egun. Oso desberdina da zenbat denpora behar izan dauen teknologia bakoitzak zabaltzeko. Eta kasu honetan, ChatGPTaren kasua oso esanguratsua da. Oso denpora gutxian jende askorengana heldu dalako. Baina latabe bai eskatzen dozku, hainbat gauza kontutan hartzea. Orain, ez daudenak behintzat irekian. Bai, izan transparentzia momentu batzutan, izan trazabilidadea, nundi datorren, zer datorren, azaltzeko modua, zer dauen horren atzean, eta horren komunikazioa noski. Baina bereziki, esango neukenik, eta hau ja, nire iritzia da, behan datozenak. Alde batetik, aniztasuna, ez diskriminatzea, ze baldin baduka zerbait da sesgoa handiak dauzka, inteligentzia artifizialak, norek eraikitzen dauen horren arabera erantzuten dau, beraz hor oso kontu zibili barko gara, eta nolabait, ekitatea, ero berdintasuna bilatzeko asmoa. Eta daukan inpaktu soziala, da bentsat niretzako garrantzitsuena. Gauza da inpaktu teknologikoa eta hor alderdi batzuk oso garrantzitsuak die, baina ere horrek daukan eragina, gizarte bezala eta pertsona bezala. Eta horren barruan, datuekin zer, nola gobernatzen ditugu, lehen justu helduna zenean gobernantzaren inguruan hitz egiten zeritzen bai, nola gobernatzen ditugu datu horiek, zeinenak die, nola egingo dugu hau. Eta gero, seguridadea, noski. Beraz, ez da ez ona ez txarra, erramenta bada,
baina jakin behar dugu nola erabili. Baina egia da errealitate badala, eta gure egunerokotasuna aldatzen dauen tresna badala. Galdetu dotea erabili dozuen, batzuk ez dau erabili, ez dozu erabili. Aldiz, beste batzuk erabiltzen dituzte nolabaiteko konsignak, ero prontak, ero laburpenak egiteko, edo, jarbarren ikasi dauiela esan, eta zerbait eskatzeko, edo nik ez daukat ideiarik adibidez zer esan hitzaldi honetan, eta berai galdetzeko. Beraz, batzundakoia eta gainera gaztendako laguna da. Ez lagunai galdetukotzat. Lagunai galdetukotzat da ChatGPT-ari galdetukotzat. Orduan, oso modu errazean, prompt, ero konsigna hoien bidez, ChatGPT-ak berak ematen dozku erantzunak. Nik sartzen botzat, artikulu hau laburtu, con una lista de viñetas con la información más importante eta pegatzen botzat, nik irakurri bardoten artikulua, berak, bueltatzen doztan erantzuna da, nik eskatutakoa. Edo lehen esandakoa, nik esaten botzat, que soy licenciada en marketing en Harvard, por ejemplo, y creadora de contenidos, guíame en la elaboración de contenidos para redes sociales que tengan eco entre los entusiastas de inteligencia artificial. Haz hincapié en las preguntas poco comunes y expertas que hay que hacer. Berak, hori esaten dozt, orduan, badau pertsonai konkretu baten, inguruan eraiki aldozun zerbait ere lortzeko aukera. Edo lehen esan dotzuetena, ez dakit zer kontatu, hemen, edo beste leku baten, berai eskatzen dotzat hori egitea. Eta egia da, erabiltzen dana, eta asko erabiltzen da, eta gerota gehiago. Eta testu inguru horretan, zer eta nola, ze hori bai da gure autoa. Egia da, importantea dela digitalki ahalduntzea, komunidadea, talen be aipatzen zen taldea, komunidadea. Ez da ni bakarrik, baizik eta da gizartea bera eta komunidadea. Ahalduntzea importantea da, eta ahalduntze horretan, garrantzitsua izango da horrelako tresnak eta digitalizazioa oroar, ez izatea jentea kanpoan usteko tresna bat, baizik eta guztiz kontrakoa. Desberdintasun hoiei erantzutekeko modu bat. Eta modu ezberdinetako digitalizazioak, digitalizazioa singularrean egon alda, pertsonengan zentratutakoa, erramintetan zentratutakoa, instrumentu bezala erabiltzen duguna, edo modelo eredu ezberdinen arteko oreka bilatzen dauena. Eta bilatze horretan, gero guk nahi beste adjetibo gehitu aldotzau. Digitalizazio eredu horretan, nik erabakitzen badu gurea pertsonengan zentratutako digitalizazio badala, eta gero sakonduko hori zer dan, erabaki neike ze adjetibo nolakotasuna erabaki neike. Jasangarria izatea adibidez, ero etikoa izatea, horrek suposatzen dauenarekin. Izatea humanista, ero izatea inklusiboa, bai? Ero osasuntxua, horri pintzen zauen bezala. Baina horretarako zentzua eman bordotzau digitalizazioari. Eta zentzu hori gure balioekin, gure egitekoekin, gure izaerarekin lotuta egon behar da. Izan be, digitalizazioa ez da bakarrik teknologikoa dan alderdi bat, ikusi dugu moduan bada ere kulturala, bada ere soziala, eta kasu askotan bada ere instituzionala. Ordan guk geuk erabaki geike zer eta nola. Horretarako pertsonengan jarri behar dugu begirada eta pertsonentzat jarri begirada. Eta aldan enean, behintzat, pertsonekin eraiki begirada hori. Eta horrek, lehen esan bezala, behartzen gaitzu gure balioekin, gure egiteko moduekin, eta gure komunidadeekin batera eraikitzen zer eta nola nahi dugun egin. Izan be, gure praktiketan ikusiko dugu horren guztiaren oi hartzuna. Eta zentzu honetan, eta guretzako bada importantea digitalizazioaren begirada edo digitalizazioak prisma humanista batetik egiteko ekarpena. Lehen esan bezala, dauzkagun arrakala ero bretxa hoiek gutxitzeko asmotan, ze digitalizazioaz ari garenean, gizartean berez dauzkagun arrakalak areagotzeko arriskua
daukau. Izan sozialak, izan ekonomikoak, izan genero arrakalak eta inteligentzia artifizialaren kasuan ikusi da gizonezkoei zuzendutako gomendioak emoten ditzu, batipat. Eta guk nahi duguna da, arrakala horiek gainditzeko aukera eukitzea. Baina horretarako importantea da digitalizazioaz pentsatzen dugunean, humanidadeaz, pertsonaz, pentsatzea abia puntutik. Ez izatea ostean gehitzen dugun elementu bat, baizik eta izaeran kokatzen dana. Eta horretarako eraiki behar ditzugun, nola baiteko aliantza hoiek eraikitzen joan. Apur bat abstrakzioan ibilinaz, eta abstrakzio horretatik behintzat jeizteko saiakera eginez, guk geuk zer egin dugun eta ze autu egin ditzugun, kasu honetan fakultate bezala azalduko ditut, apur bat irudikatzeko zer dan esan nahi duguna. Gure komunidadearen, hau da kasu honetan UESiko komunidadearen misioarekin eta balioekin eta kulturarekin bat datorren digitalizazio bat definitu nahi izan dugu. Gure kasuan, 3 adjetibo ipini gutzauen, nahi ginuan digitalizazio jasangarri bat, osasuntsu bat eta inklusibo bat. Abia puntu horretatik, zer eta nola. Lehen aipatu dut pertsonengan oinarritutako digitalizazio baten inguruan hitz egiten dugunean pertsonekin egin behar dugula. Hau da komunidadearekin egindako prozesuaren nolabaiteko isla, hau euskeraz dau, baina nolabaiteko isla. Entzute fasea. Gure komunidadeak zer nahi dau digitalizazioaz, nola ulertzen dau digitalizazioa. Hori da noi jaso ginuan eta horren analizi bat egin. Analizi horretatik identifikatu ziren hainbat hildo. Hildo horietatik kontraste desberdinak egin genitzuen ea digitalizazio hori izan bilatzen ginuana. Eta horrekin marko baten definizioa egin ginuan. Hemendik aurrera fakultatean digitalizazioarekin lotutako prozesu guztiak marko horren barruan, ideia marko batzuen barruan kokatu behar ziren. Eta ez bakarrik kontrasteak barruan, baizik eta bebai kanpoan, adituekin. Guk eredu hau nahi dugu, eredu hau zer eta nola egin geike. Prozesu horretan noski gauza bada komunidadetik jasotzea, baina gero hori ere bueltatu behar da. Eta sozializazio prozesu bat egin ginuan, apur bat ideia marko hoiekin. Eta beti dau hobetzeko aukera. Orduan, behin aplikatuta hobetu behar da. Hobetze horretan 10 lerro identifikatu genituen guretzako digitalizazioa ulertzeko modua eta aplikatzeko modua dienak. 10 lerro hauek hemen jasotzen baina bereziki batzuk aipatuko ditut. Gure kasuan nahi ginuan azan digitalki konprometitua dauen komunidade bat. Digitalki konprometitua dauena eta pertsonengan zentratzen dana. Lehen esan bezala, inklusiboa hor falta da, jasangarria eta osasuntsua. Hori argi eukita, zer suposatzen dau horrek guretzako hezkuntza erakunde bezala? Suposatzen dau alde batetik pertsonalizazioa. Ikaslea bera, izatea bere erabakiak hartzen dauena. Kasu horretan, ez da bakarrik teknologia, baina teknologiaz gain prozesuak aktibatu behar ditugu hori gertatzeko. Ikaste analitikak erabiltzen baditzugu edo plataformak erabiltzen baditzugu gure prozesua gidatzeko, bertatik jasotzen ditugun, bai guk eta bai ikaslek datuek euren bidea egiten laguntzeko aukera da zabaltzen dana zentzu horretan. Presentzialidadea, guk esaten dugunean digitalizazio osasuntsu bat nahi dugula, honek badauka bere gain ere beste kontzeptu batzuk, eta adibidez, deskonexio digitala. Markonen barruan kokatzen da ere deskonexio digitala. Hau da, ez da 24 ordu, 7 egun, 365 ordu. Behar dau ere, euskararen kasuan bezala, arnazgune batzuk. Teknologiari gabeko arnazgune batzuk. Baina horretarako ere, presentzialidadea zer dan eta zer ez dan definitu behar dugu. Orduan, berdefinizio prozesu batean
sartu ginen, eta horrekin batera ikaskuntzaren kalidadea. Guretzako, teknologiek laguntzen dozkue hobetzen, baldin eta baldintza batzuk betetzen badituzte. Lehen esan bezala, badatuak ikaskuntzarako aukera die, gerota datu gehiago euki, gerota aukera gehiago ditugu hainbat gai egiteko. Adibidez, orain urte batzuk eta Goi Eskola Politeknikoko hainbat lankiderekin batera, enginua nahi zen ikasleen ikaste prozesuaren ibilbide hori marraztu, urrengo urteko ikaslei gomendioak eskaintzeko bide hori jarraitzen baldin bazauen. Baina noski hori osatu behar da, beste hainbat gauzekin. Aprendizaje experiencial enriquecido, digitalizazioa erabiltzea, guk presentzialean egin ezin ditugun gauzak egiteko. Hau da, errealitate virtuala erabili adibidez, gure kasuan adibidez, irakasle ikasketetan. Gure ikasleak irakasle izango dien horrek, egongo die, egoera oso zaietan batzutan, adibidez bullying kasuak. Gelan, praktiketan dauzenean, zoritxarrez batzutan gertatzen da, baina zorionez beste askotan ez. Kasu horretan, simulatzaileen bidez, realitate virtualaren bidez, gure ikasleek bizi aldaue esperientzia hori, eta hortik ikasi. Hori da azkenean bilatzen duguna. Inklusio digitala eta apur bat irekitasuna. Beldurra emoten daue gauza batzuk, ChatGPT aurten zenean, bueno, dano dakigu zer gertatzen den, ero zerbait berria urtetzen denean, emoten dau bertigo puntu bat. Bertigo puntu horri importantea da, beti euki behar dalako tensio bat eta kontu zibili behar garelako, baina importantea da ere irekitzea eta aukerak ikustea. Arriskuak bai, baina aukerak ere bai, orduan aukera horietatik eraikitzea. Eta horretarako tendentziak jarraitzea. Gai honetan, tendentziak jarraitzea, lan nahikotxo da, azkar aldatzen dielako. Baina horretarako prest ere egon behar gara. Eta gure kasuan, unibertsitate bezala, honen inguruko ikerketa. Egia da ikerketa asko, emaitza asko epe luzera ikusiko diela. Zein dan horrelako tresnen eragina, adibidez, idazketa prozesuetan, garapen kognitiboan, orain momentuan ezin dut zau galdera horrei erantzun. Denpora behar dugu, baina hasi behar gara ikertzen gai hoietan eta beste batzuetan. Orduan, enaz asko luzatu, gero galderetarako gura bozu etartea izteko, baina labur biltzeko pertsonen beharrak eta nahiak kontutan hartzea. Importantea da digitalizazioaz ari garenean. Digitalizazioaren ardatza, berrikuntzaren ardatza, pertsona izatea da garrantzitsua, eta ez pertsona aktore pasibo bezala. Ez begira dauen norbait bezala, baizik eta prozesuaren parte dan bezala. Orduan, zeintzuk die gakoak, zeintzuk die kontutan hartu behar dien printzipioak. Lehen esan bezala, ahalduntzea. Ahalduntzea importantea da, honei guztiai aurre egiteko. Importantea da diseinuetan, eta hemen daukagu Arantxa, gai hauetan aditua dana, diseinuetatik parte hartu behar dugu, pertsonok. Nahi baldin badugu, pertsonengan oinarritutako digitalizazioa edo tresnak sortu. Garapen horren parte izan behar gara. Ez da norbaitek sortu guretzako, baizik eta guk geuk eraiki nahi dugun hori. Eta horretarako importantea da transparentzia, horretarako importantea da arduratsuak izatea erabaki horiek hartzen ditugunean eta hor parte hartzen ditugunean, eta nola ez, justizia sozialaren begiradatik egitea ekarpen horiek. Ez modu individualean, baizik eta modu, hemen esangot kooperatiboan, egitea ekarpen horiek, ez kolektibidade hori kontutan hartzeko. Lehen esan bezala sesgo asko dauzkate horrelako tresnek. Orduan, aniztasuna, diversitatea eta inklusioa kontutan hartzea. Eraikitzen ditugunean tresnak, digitalizazioaz hitz egiten dugunean, importantea da perspektiba desberdinetatik, izateko modu desberdinetatik, eta genetikoki ere desberdinak garenok kontutan hartzea, eta hor egotea. Eta lehentasunak jartzea bai balioetan,
lehentasunak jartzea gure etikan, azkenean honek eragina handia daukalako, eta gai honein inguruan ari garenean, etengabeko ikaskuntzaren kultura sustatzea. Ez izatea momentu bateko ikaskuntza bat, baizik eta prozesu bat izatea. Horrekin lotuta ere, kompetentzia, erogaitasunen, bereziki digitalen garapena. Danok dakigu etorkizuneko lanbideak batek daki zelakoak dien. Ez daukagu kristalesko bola ikusteko zer dan, baina prest egon behar gara horreitara heltzeko eta ikaskuntza da prozesu horietara heltzeko gako bakarra. Eta orain bai, labur bilduz, digitalizazioa, inteligentzia artifiziala ez da aukera bat. Aukeratu geike, lehen esan bezala, ze digitalizazio eredu nahi dugun. Eta horretarako, gure testuingurutik, gure izateko moduetatik, gure balioetatik eraikitzea da importantea, eta hori komunidadean egitea. Ze gaur egiten ditugun autuak eragina biharko egunean eukiko daue. Eta hoiek izan behar die modu konstientean, etikoan eta koherentean hartu beharko ditugunak, nahi baldin badugu pertsonengan oinarritutako digitalizazio bat sustatu. Eta eskerrik asko. Eta ontxe bai ni prest galderak erantzuteko edo dialogorako ChatGPT moduan, bestela bere galdetuko zau. ChatGPTaren kasuan oso importantea da galderak egiterakoan, ze zuazten zarenean ChatGPT erabiltzen, lehenengo galdera adibidez da deskribatu inteligentzia artifiziala. Claro, itxen dutzu testu bat. Ikasten zoia zen enean, zu zoiaz berai erakusten, eta bera doia ikasten. Orduan zoia zehazten. Eta bale, esplika hau idazu zer dan inteligentzia artifiziala 10 urteko ume batentzat. Bale. Orduan, hori da modu bat, ez? Guretzako, irakaslentzako laguntza bat izan aldana. Baina zer da horren atzean gure ustez? Gure ustez dau, begirada kritikoa nola landu, tresna horiek erabilita. Hau da, ikasle batei erakustea alde batetik nola egin galdera onak, ze galdera onak egitea ez da erresa eta ez dugu ikasten galdetzen, hori alde batetik adibidez, edo beste alde batetik da, zuk testu bat jasotzen dozunean, nola dakizu ona dan ero ez dan. Azkenean ChatGPTak hartzen dituen datuak, azkenengo urtean sortutako datuak, horrarte. Zuk galdetu ezkero, azkenengo urteetan, galdetu ezkero, orain gutxi sortutako zerbait, igual ez dutzu erantzuten. Edo aurretik, sortutako zerbait ez dutzu erantzuten. Orduan, guk egiten duguna da, aztertu, tresnaren beraren potentziala zentzu horretan, eta ikusi nola landu klasean. Hori da adibide bat, adibidez. Baina horren atzean dauen, teknikoki dauen lana, guk ez dugu lantzen. Guk egiten duguna da beste alderdia. Beste alderdi horretan zer egin geiken eta nola egin geiken. Esan duzu darela garatzen teknikoak mundua. Goi eskolan lan egiten daue. Bai, eta adibidez guk ikaslentzat egin ginoanean rekomendadore hori, ez? Nik aurreko ikasleen datuak hartzen ditut, eta hoien gero itzulpena egiten do rekomendadore forman. Atzeko algoritmia guztia goi eskolak egiten dau. Guk egiten duguna da, adibidez, zer da ikaskuntza prozesu egoki bat? Ze horra adibidez beste eztabaida mota batzuk sartzen dira. Eta guk egiten duguna da bigarren alde hori probau. La pregunta es, el ChatGPT, ¿con qué cerebro funciona? ¿Quién ha cargado ese cerebro y dónde están las instrucciones? Todos. Nosotros alimentamos el ChatGPT. Tú cada vez que preguntas una cosa al ChatGPT, tú le estás alimentando al cerebro. Es decir, ChatGPT coge los datos de la red, de la nube, pero cada vez que lo utilizamos aprende. Y si se llama inteligente es por eso, porque va aprendiendo cada vez que le preguntamos algo. Cada vez que hacemos uso de ella, que le especificamos algo, va recogiendo otro tipo de datos y aprende de mis preguntas. Sí, aprende mis preguntas, pero tiene que haber un programa para que procese eso. ¿Cómo escriben por detrás? Eso no te puedo decir, pero esos son los científicos de datos, los que crean esos algoritmos con los que va aprendiendo.
y con los que va cogiendo. Me preocupa la orientación que eso Por eso, conlleva dentro. claro, por eso comentábamos, ¿no? Que dentro de esos científicos de datos, esa gente que se dedica a programar lo que hay detrás de lo que yo ni entiendo, ¿no? Esas personas son las que tienen que ser diversas, son las que tienen que tener otro tipo de miradas, incluso las preguntas que nosotras hacemos. Porque si todos los programadores son hombres, blancos, de anglosajones, de no sé qué, es por ahí por donde vas creando tú los algoritmos. Pero necesitas otras miradas. No vas a cambiar el mundo en 2 días. No, pero estos son procesos de largo recorrido. Ojalá pudiésemos cambiar algunas cosas en 2 días. ¿Realmente hay un riesgo de que esto se vaya de las manos y que sea un problema? Yo creo que sí. Yo creo que sí, porque no hay control de los datos. No hay ninguna legislación que diga qué se puede hacer con los datos que hay, con los datos que no hay. Entonces sí que se necesitan protocolos. Se necesitan protocolos de seguridad, de cómo aprende la máquina, de cómo devuelve. Ahí sí que estamos, yo creo que en riesgos, pero creo que también tiene potenciales. Pero en cuanto a los riesgos, por ejemplo, ahora estamos en plena campaña de elecciones. Tú le puedes enseñar, depende cómo programes por detrás, y aquí hay muchos informáticos que pueden responder mejor que yo, pero tú, depende cómo programes esos algoritmos, puedes llevar una campaña hacia un punto que tú quieres. Y eso es así. Y los sesgos que tiene es el mayor problema que tiene el ChatGPT. Islandiak izugarrizko proiektua sortarazi dau, inteligentzia artifiziala islandesetik egin dezan. Eta bestela pentsakera bakarra, inteligentzia artifizialaren pentsakera bakarra da ingelerakoa, eta bueno, neuronala egin dutenez gaztelera eta frantsesa, eta gaztelera eta frantsesa baita. Baina horrek esan nahi dau, inteligentzia artifiziala bakarrik erabiliko dituela hizkuntzoiek gehi islandesa. Claro. Geu euskeraz ez genduke olako zer egin behar? Adibidez, badauz, Elujarrek egiten ditzu inteligentzia artifizialean oinarritutako hainbat aplikazio adibidez. Osea, Elujar badabil badauka, itzultzaile automatikoa, hori ere bada inteligentzia artifiziala. Badauka ere, adibidez, testuak simplifikatzen dauen beste aplikazio bat. Elujarrek lan handia egiten dau gai honetan, inteligentzia artifizialarekin, baina horregia da, eta hori da beste sesgo bat, hizkuntza. Zuk ChatGPTari momentu honetan ingelesez galdetu behar dotzazu. Eta ingelesez emango dutzu erantzuna. Orduan, hor ja lehen esaten ginuan arrakala horietan, hizkuntza gaitasunaren arabera, eta gehiago hemendik hizkuntza gutxituen testuinguru baten, hor beste arrakala bat sortzen da munduarekiko. Nola baitez, zuk badaukazu zure identidadea, zuk badaukazu zure izateko modua eta hizkuntzak egiten gaitzu, ere ez, hortik ezingo dugu, ez badugu, ez guk geuk esaten zerbait, euskeraz eraiki etorkizuneko mundu hori. Eta egia da, gazteleraz itzultzaileak neuronalak eta erabilita egiten dela, baina Elujarrek adibidez, bere itzultzaile neuronala euskeraz itzultzeko egin da, orduan Elujar badabil, baina ondiope usteot gehiago egin behar diela. Eta egia da lehen transparentzia hitz egin dugula, kodigo hau guzti hau asko itxia da, eta hor ere software askea eta irekiaren aldeko beste apostu bat. Hau irekia bada eta komunidadean eraikitzen badugu, adibidez Wikipedia bezala, non danok egin gehiken ekarpena, danok ikusten dugun, zer dauen atzean, transparenteagoa da, trazableagoa da, eta egin geike zerbait. Itxia baldin bada eta enpresa batzuen esku bakarrik geratzen baldin bada, hor ez daukau ez ikusteko aukerarik, ez sarbiderik. Eta egia da, Googleek itxoin dauela bere inteligentzia artifiziala ataratzeko denpora bat. Baina, kanpo presioekin, hau da, ChatGPT-a eta ez, nolabait OpenAI hori pultzaka sabienez, berak ere atara dau bere inteligentzia artifiziala. Orduan, hor, gero ja merkatuko, logiketan eta merkatuko tensioetan batzuk aurre hartzen daue, baina berriz die enpresa batzuk izateko eta egiteko modu jakin batzuekin eraikitzen dauienak inteligentzia artifizial hori.
Eta ez dut uste pertsonengan zentratuta dauenik, oraingoz, behintzat. Asko. Espazioak behar ditugu, gure artean erreflexionatzeko, eta gu bakarrik erreflexionatzeko. Eta hor, nipentza dut oso interesgarria iruditu zait, aipatu dozuen puntu hori, ez da? Ba, klaro, kombinatzea, ez da? Laburpen bat egiten dit makinak, bestia, itzulpen bat, dana. Hor, hezkuntzan, sortu inbiarko ditugu espazio oso importanteak. Behar ditugu espazioak tresna digitalik gabe, nahiz eta askotan izan horren inguruan hausnartzeko, ez? Guk aztertzen badugu gure konportamentua egun baten teknologiai dagokizunez, ez dakit probatu dozuen, goizetik gabera, zenbat denbora zauzen tresna digital gabe, erokin. Osa, eguneko portzentai dana, osa, egun dana, ni egun dana nau. Espada onduan dauketela ordenadoria da mobila, bestela da erlojua, bestela da beste zerbait. Egun dana gauz digital, bueno, bai, lobe, bai, azkenean erlojuak initzen dulu. Askotan gabeko ez, zela da, loaren kalidadea neurtzeko. Osea, die 24 ordu digitalizatuta. Azkenean, ez, die protesiak, gure protesiak bilakatu die. Nola baita esateko, ez? Eta ikusten ditugunean zaiborrak, ez, daukienak eurak zia sartuta asustau itxenga, baina da, gu holan gauz, beste modu baten, baina holan gauz, ez? Eta gerota gehiago, Eta hortik da apur bat, guazen geratzera, pantailari gabeko momentuak, eta igual hau oso hezkuntzatik esaten dugu, baina aurre hezkuntzan, ez? 0-6 bitartean. Pantailak lekudanetan dauke eskolan arnazgune batzuk sortu behar ditugu beste hainbat gauza landu behar dielako, eta hemen ikusten dut aritz bai. Beste hainbat gai landu behar ditugu, beste egoteko modu bat landu behar dugu, beste garapenak, aurren garapenak, beste tempo batzuk eta beste gauza batzuk behar ditzu. Eta urteten gara, eta tabernan gauzela gu geu, umia emututzau tableta ero danadalakua, guretzako txupetea dana. Ez da beretzako, da guretzako txupete bat. Ordan hor, landu behar die bereziki hainbat pauta, arnazgune horiek, teknologia digital gabeko arnazgune horiek konstienteki sortzeko. Eta horregatik guretzako garrantzitsua zen gure eredu propioa definitzea. Guk zer nahi dugu digitalizazioaz. Eta hortik abiatzu zen apur bat gure hausnarketa. Bai, 10 lerro nagusi. Zuk hori hezkuntzarako pentsatu duzu. Bai, UESirako, erakunde bezala. Erakunde bezala. Ez dakit asko eskatzea da, baina zuk 10 lerro horretatik ze aldatuko zenduke adibidez enpresa industrial bateako. Egokitu egingo neuzke testu ingurura, baina digitalki konprometitua dagoen komunidade bat, okei. Pertsonengan zentratutakoa jasangarria, okei. Pertsonalizazioa guk ikaslea jarri dugu, izan leke lankidea, izan leke kidea, hor, ero bezeroa nahi baldin bada. Osea, enpresa industrial baten, hor, bilatzen denan arabera, kasu honetan igual nik bezeroa ipiniko neuke, hemen. Presentzialidadean redefinizioa, kasu honetan, gaur egun be, telelana dalata, jente askok, etxetik egiten da lan, ez dago egiten. Ikaskuntzaren kalidadea. Nik hemen igual, enpresa baten kasuan, jarriko neuke gehiago, etengabeko ikaskuntza ez, aproba garatze bideo horretan egotea betibe, edo egiten dauen horren kalidadea bermatzea, bi aukera horiek. Datuen erabilera, kasu honetan ikaskuntzarako da, baina orokorra, aprendizaje experiencial enriquecido, experiencias enriquecidas, horrez, apertura e inclusión digital, hori okei, seguimiento de tendencias okei, eta ikerketari dagokizunez, depende ze industria dan, behartuta dago ere, ikerketak hartzera. Merkatuak hartzen dauen erritmoa dela eta zuzenean, aplikatzen dira teknologiak, eta horrek eragina dauka pertsonarengan, eragina dauka erakundearengan, erakundearen kulturan, barruan nola eraikitzen ditugun harremanak gure artean, eta ikasi beharko dugu, makinekin harreman horiek eraikitzen, zer eta nola.
Atzo zauen ikergazte, ikerlari gazteen kongresua hasi zen. Eta lehengo hitzaldi nagusia izan zen barrearen eraginaren inguruan. Barrearen ikerketa. Eta amaierako galdera izan zen adibidez, zuk uste duzu inteligentzia artifizialak guk barre itzen dugunean kontagio itzen da, hori, ez da danok. Inteligentzia artifizialaren barrea kontagiazioa izango dela? Oraindik ez, baina momentu bat helduko da, zeina, bai. Orduan, ikasi beharko dugu ere, ez? Makinekin barre egiten esangot. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko.